Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Euskara Abenturatik haizea eta naroa izango ditugu espedizioaren nondik norakoen inguruan hitz egitera. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1944ean, naziak ospitalepera itzuli ziren eta etxaldeak arpilatu zituzten. Bi egun lehenago, Zuberoako herri horretan egindako sarekaderekin izua zabaldu zuten herritarren artean. Ofizialek eta interpreteak 80 biztanleko herrian jende ugari galdekatu zuten eta ondasunak errekisatu zizkieten. Bigarren Mundu Gerra amaierara heltzen ari zen eta Zuberoan bertako herritar batzuek erresistentziarekin bat eginik zenbait sabotaje ekintza egin zituzten alemaniarren aurka. 1960ko egun berean, Belgikako erregeari ezpata lapurtu zioten jendaurrean Kinshasan, Kongon. Patrice Lumumba presidente izango zuen Kongoko Errepublika Demokratikoaren independentzia aldarrikatu bezperan, Boudin lehenengoa errege belgikarraren segizioa gelditu egin zen Belgikako bandera agurtzeko. Une hori baliatu zuen soldadu izandako Ambroise Boinbok, jendartetik korrik atera erregeari bere boterearen simboloak kendu eta ihes egiteko. Poliziak atzeman eta jipoitu egin zuen arren, kongotarren artean heroi bilakatu zen Boinbo. Belgikako kolonia izan zen garaian izugarrizko zapalketa sistema ezarri zuten bertan eta independentzia aldarrikatu berritan ere, Belgikak eta Ameriketako estatu batuek Lumumbaren aurkako estatu kolpea gerta zedin lan egin zuten hasieratik. 82ko ekainaren 29an Kataluniako independentismoaren aurkako polizia operazioa abiatu zuen Baltasar Garzón epaileak. Lehen egunean 7 pertsona atxilotu zituzten, baina hurrengo asteetan orotara 55. Bartzelonan egitekoak ziren Joko Olinpikoen karietara egin zuten operazioa. 17 pertsonak salatu zuten torturatu egin zituztela, baina Espainiako epaitegiek ez zuten ikertu. Handik 12 urtera, 2004an Europako giza eskubideen epaitegiak Espainiako estatua zigortu zuen tortura salaketak ez ikertzeagatik. 86ko ekainaren 29an, Libian Abu Salim segurtasun presondegiko 1200 preso hil zituzten. Bezperan, haien baldintzak kaskarrengatik kexatu zirenen protestaren mendekua izan zen. Agintariek ukatu zuten arren, 2011an Muammar al-Kaddafiren gobernua erori ostean, preso hauen gorpuzkiak zituen hobi komuna aurkitu zuten. Azkenik, 1989an, Abdullah Öcalan heriotzara zigortu zuen Turkiak. Gerora, heriotza bizi osorako kartzela zigorragatik aldatu zioten. Giza eskubideen Europako auzitegiak epaiketa ezela bidezkoa izan ebatzi zuen. PKK Kurdistango langileen alderdiaren buruzagia da Öcalan eta Kurdistanentzat konfederalismo demokratikoaren teoria garatu zuen, ekologia soziala eta municipalismo libertarioan oinarrituta. Imraliko uhartean 2 hamarkadatik gora daramatza preso bakartuta. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste artean, 600 urte, historia partekatu bat izeneko erakusketa amaituko da. Herri ijitoaren inguruko erakusketa Arrotxapeako Zibiboxean. Egun berean amaituko da Catalina de Oskariz Arte eta Ofizio Eskola Municipaleko ikasleriaren erakusketa, Iturramako Zibiboxean. Aste azkenean, eguzki eklipsearen ensaio orokorra, arratsaldeko 5etatik 8etara, 10 minutuko saioetan baluarten. Ostiralean, Ormolu Galerian, Francesca Poza eta Tatiana Blankeren fragmento y vinculo erakusketa amaituko da. Igandean, Bereaingo futbol zelaian San Fermin Rugby Sevens txapelketa izango da. Eta bukatzeko, egun berean, Deep Purple taldeak Nafarroarenan kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8:30. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Pertsona bat hil eta 4 zauritu Nabarreria kalean kamioi batek harrapatu ondoren. Lehenengo puntuan, ibilgailua gidaririk gabe jetzi zen aldapatik eta pertsona talde bat harrapatu zuen. Bigarrenean, ikerketa bat martxan dago eskubalazta erabilita zegoen zehazteko. Hirugarrenean, hildakoa beira biltzeko ibilgailuaren azpian harrapatuta geratu zen. Eta laugarrenean, 2 biktima ziun daude, oso zauri larriekin. Argazki nagusian,
Polizia, suhiltzaileak eta larrialdietako langileak kaleko ezkerreko horman talka egin duen kamioiaren azpian dauden biktimak erreskatatzen saiatzen ari dira. Eskuineko berrietan, Ezkabarteko sua 4 egunen ondoren egonkortu eta kontrolpean geratu da. Ondoren, ACPek uste du alokairu subentzionatuen erreformak sustapenak blokeatuko dituela. Jarraian, Iruña kaleetera irteten da faxisten aurkako harrotasuna alde. Azpian, Rakel Etxeberria nagusi izan da zezen lasterketan. Azkenik, bardeetan muturrekoak, helmugatik haratago erronka. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerreburu nagusiak. 373 etxebizitza sozial alokairuan, airean gobernuaren lege aldaketaren ondorioz. Sustatzaileek gobernuak eta Bilduk onartutako alokairua babesteko neurrien ondorioez ohartarazi dute. Argazki nagusian, suhiltzaileek harrapatutako biktimak ekartzen dituzte. Honen titularrean, zabor kamioi batek emakume bat hil eta 4 zauritu ditu Iruñean. Ibilgailua agian eskubalazta aktibatu ez zuelako Nabarreriako muinotik jetxi eta 5 biktima harrapatu zituen. Ezkerreko berrietan, Zerdanek bitartekari gisa jardun zuen txibite eta zapaterorekin lotutako enpresa txinatar batekin elkartzeko. Ondoren, Venezuelak 1.450 hildako erregistratu ditu lurrikararen ondorioz, horietatik 17 Espainiarrak. Ondoan, 3 apaiz nafar eta 3 diakono ordenatu dituzte katedralean. Goiko berrietan, nekazaritzako elikagaien industriako urrezko mila. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Harrotasun egunak antolakuntzarako deia egin du erreakziozko giro baten aurrean. Milaka pertsona atera ziren Euskal Herriko kaleetara LGTB+ harrotasun egunean sexu eta genero askatasuna defendatzeko, sektore erreakzionarioen erasoen aurka. Argazki nagusian, eguraldionak lagundu zuen atzo Iruñean LGTBIQ+ harrotasun eguneko mobilizazioa. Ezkerreko berrian, erreportajea, Iker Bizkarguenaga. Kalea eta airea sutan daudenean lanean. Beko berrietan, Marina Pereda, lana liburuaren egilea Opus Deiren biktimentzat gauzarik konpontzaileena egia. Azpian, mundua. Iranek Ameriketako Estatu Batuetako eta Israelgo buruzagien aurkako epaiketa eskatu du, tentsio militarren eskalada garaian zibilak erasotzeagatik. Ondoan, Arrauna. Orioren eta Arraun Lagunaken indar erakustaldia Madrilen, ligako lehen jardunaldian. Jarraian, Rafa Puello, Bilbao Basket, FIBA Europako Kopa bi aldiz irabazteak prestigioa eman digu. Azkenik, musika jaialdia. Ekitaldi hunkigarria eta eskartze zabala EHZ-aren 30 urteko ibilbide oparoa ospatzeko. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Xabi Jauregi, gorroto mezuek aurre iritziak indartzen dituzte eta bazterketa sustatzen dute. Gorroto mezuen jatorria eta eragina aztertu dituzte jai hart duna jardunaldian. Hauei aurre egiteko tresnak eta espazio seguruak eraiki behar direla azpimarratu dute. Plataforma erakunde eta kolektibo ezberdinek parte hartu zuten, haien artean zaska zurrumurruen aurkako sareak. Eskuineko berrietan, goian, hiri beroari aurre egiteko berdeguneak funtsezkoak dira. Hiriak landa eremuak baino beroagoak dira sistematikoki. Hiri diseinuek, materialek eta landarediek beroaren metaketan eragiten dute. Bero boladek arazo areagotzen dute eta osasunean eta ongizatean ondorio kaltegarriak sortzen dituzte. Kaixo eta ongi etorri gurera, Izeatan Aroa, zer moduz? Ongi. Plazer bat zuek hemen izatea. Euskara Abenturat izatozte ikusten dugu bezala kamisetetan. Lehenik eta behin, Euskara Abentura ezagutzen ez duenarentzako, zer da Euskara Abentura? Bueno, Euskara Abentura da 15-17 urte bitarteko Euskaldun gazteentzat antolatzen den espedizio bat, oinezko espedizio bat, hilabete luzez Euskal Herria gurutzatzen duena oinez. 2018an sortu zenuten duela, esan daiteke gutxi, baina ja urte batzuk badaramazkizue. Nondik sortu zen hau, ze beharretatik edo ze ideiatik? Bueno, 2015an hainbat euskaldun batu ziren
gazteak, kezka erraldoi batekin, bai ikusten zalako orduko aretan ere bai, gazteen artean euskararen erabilera berantzko joera batean aurkitzen zala. Eta, bueno, gazte konprometituak, behar batetatikan, ikusi zuten hor eragin beharra zegoela, eta bate gainera rutak etzal egindako espedizioa bizitutakoa, ez? Orduan bai ikusten zuten gazteen artean euskara sustatzeko ekimen, aberasgarri bat egin bartzala, pixka determinante izan zitekela, ez bizitza aldatu, baina bai bizitzan eragingo zuena eta oroituko zenuena, ez? Horrelako esperientzia bat. Eta hoxe, euskararen sustatzea eta rutak etzal ideiak batuta, Euskara Abentura sortu zen, 2018an aurrenekoz, eta, aurten 8. espedizioa egingo dugu. Aurten, 130 gaztek hartuko duzue parte, zu barne ez da. Zer da 130 gazte elkartzea, lehenik eta behin? Nik esango nuke, kamiseta bakarrikan ikusita, olatu laranja izugarri bat. Erraz esaten den zenbakia da, baina 130 gazte kamiseta laranjakin eta beste 30 bat gutxi gora bera kamiseta urdinakin, gainera bakoitza Euskal Herriko txoko ezberdinetakoa, bada plaza bete erraldoi bat, oso anitza eta oso aberatsa. Nolako izango da urtengo espedizioa? Aurreko urtetako joeratikan hasita ez, atarratzen hasiko dugu uztailaren batean, hemendikan 2 egunetara, eta uztailaren 31an amaituko dugu Getxon. Ibilbidean moldaketa batzuk eginda, baina oinez, eta espero dut aurreko ediziotan bezain aberasgarria izatea. Zergatik aukeratu duzue aurten egingo duzuen ibilbidea, orain badituzuela gainera berrikuntza batzuk, zergatik egiten duzue ibilbide hori atarratzetik Getxora, egin beharrean, Getxotik atarratzera edo beste ibilbideren bat? Besteak beste, ibilbidea badago markatuta Euskal Herriko 7 lurraldeak ezagutzeko helburuarekin. Sorrera garaian Doneiakue bidea hartu zen oinarri, ez dugu ibilbidea gailurretatikan egiten, ez eta karreteratikan, saiatzen gara herri tarteko bideak egiten, desnibel ezberdina dituztenak helburua badalako, etapak egitea, etapen gauzatzea bera ere motibantea badalako. Eta, ibilbidea pixka bat hortikan eratorrita, ez? Urteak joan ala aldaketak egin izan ditugu, bere garaian esate baterako Nafarroan Lizarran egon ere izan gara, Garesen ere egon izan gara, eta aurten esate baterako sakanatikan pasatzea erabaki da, besteak beste orain arte espedizioa sekulan sakanatikan pasatu ez garelako, berrikuntza moduan, eta eskualdeko babesleak ere sartu direlako aurten, eta keinu bat ere egite aldera. Orduan pixka bat, bagoaz egokitzen urtez urtetako esperientzia kontuan hartuta. Beste berrikuntza bat ere bada, Ondarroan geldialdi berri bat egingo dezuela, zergatik Ondarroan? Kostaldean ondo etortzen zitzaigun aukera bazan, batzutan ere irizpideak teknikoak ere badira. Eguneko kilometroak ez daitezen luzeegiak egin, erdibidean, eta aukera ezberdinen artean Ondarrun ateak irekita jaso gaituzte, eta hori ere eskertzekoa da. Espedizioan parte hartzen duzueni, izen bat jartzen dizuete, nik ez dakidara nola esaten dan, izkiotarrak edo... Iziokitarrak, bale. Zer esan nahi du horrek? Izioki dugutik handator, izioki dugu aurrenekoz topatutako euskarazko hitzetako bazan, gero zorioneku topatu da, baina lortu dugu, piztu dugu, ez? Izan daiteke horren itzulpen moduko bat. Euskara Abentura proiektuari izena jarri zitzaion, abizen bat behartzun, aldarri bat ere bai, eta horregatik izioki dugu, ez? Piztu dugu euskararen aldeko pizkundea bai nahi dugulako izatea gazten artean. Eta ondorioz, gaztiak iziokitarrak, naiz eta gero, izenak ere, bariatzen dijoa zen, ez? Aurtengo berrikuntza den edo urtero egiten duzuen, gazteen plaza banaketa lan baten bidez egiten da. Lehenik eta behin, Aizea, zergatik egiten duzue lan baten bidez, beste askotan ez denean horrela egiten, eta gero naroa, zuretzako zer desberdintasun dauka lan baten bidez sartzea horrelako espedizio batean? Espedizioan sartzeko plaza eskuratu beharra dago nola baita esateko, ez? Eta hasieratikan euskararekiko konpromisoa jarrera aktibo bat nahi dugu izatea. Ez bakarrikan
uztailaren batean hasiko den konpromiso bat, eta uztailarena 31an amaituko dena, baizik eta lehenagotikan ere bai, ez? Ulertzen dugulako, konpromiso horretatikan aktibazio eta jarrera aktibo horretatikan egin barra dakagula. Eta gero zoritxarrez plaza mugatua ditugulako. Gustatuko litzaiguke izen ematen duten guztiei aukera eskaintzea, edo espedizio bat bestearen atzetikan egin nahi izatea, zoritxarrez gaurkoz behintzat ezinezkoa zaigu. Eta horregatik, plaza esleitzeko aukera moduan jarri zan, lan bat aurkeztea eta hortikan eratorrita, gaztek plaza hori eskuratzeko aukera izatea. Zuri naro erresa egin zaizu lana egitea? Bueno, bai, nik egin duen lana, kostatu zitzaidan egun batzuk egitea, egiten nuen, berriro irakurtzen nuen, perfekto egiteko, eta gero bukatu nuenean, bidali nuen, ni egin nuen ipuin bat, bostorrikoak, eta hori. Aurtengo lanean daude 3 galdera direla, zer da euskalduntasuna, ea ametsak egi bihur daitezken, eta zein garai historikotara joango zinatekete. Ze bilatzen dute galdera horiek? Bueno, aktualidadeko gaiak lan izan ditugu, eta aktualidadekoak izan gabe, gazte bakoitzak komodo sentitu daiteken gai ezberdin bat ere joratzea, ez? Eta aurten gai horiek izan diren bezala, pasaren urtean edo aurreko urteetan utopia zer da, edo aldaketa klimatikoaren gainean ere galdetu izan dugu, euskara batua eta euskalkien gainean. Bai saiatzen garena da, egunerokotasunean pilpilean dauden gaiak, baina ere gaztei aukera eskaintzen, pentsatzen duten horretan, komodo egon daitezken horretan, beraien iritziak partekatzeko eta horregatik ere formatu ezberdinak, ez? Izan idazlan bat, edo lan plastiko bat, abesti bat, eta abar. Gero nola baloratzen dira jasotzen diren lanak? Kasu honetan, azkeneko urtetan, Eusko Ikaskuntzak egiten du lanen ebolaketa. Hori entregatzen duten lanaz, eta gero badago bideo bat, ez? Norbere aurkezpena izan daitekena, eta hori Euskara Abentura elkarteko kideek baloratzen dute. Askotan entzuten dugu gazte gero ez da euskara gutxiago egiten dutela, zuek ordea Euskara Abenturaban ikusten duzue 100 gazte daudela euskaraz egiteko prest eta bizitzen duzue. Zer esan nahi du horrek? Bueno, nik uste dut Euskara Abentura pasaren urtean ondo deskribatzen zuen kide batek, ez? Arnasgune ibiltari bat izan bazala, ez? Izan badela. Badaude realitate oso ezberdinetatik datozen gazteak, denak dira euskaldunak. Baina batzu badira egunerokotasunean euskaraz bizi direnak, eta beste batzuk ez. Orduan uste dugu bakoitzari ekarpen bat egiten diola espedizioak. Eta gainera ez dela zerbait espedizioaren barruan geratzen dena, baizik eta kanpo proiekzio bat ere edo kanpora eragina badakala, ez? Gazteen hizkuntza ohiturak izan bere senideekin, izan lagun artean, izan beraien inguruan eragina dakan esperientzia bat delako, ez? Naroa, zu ados zaude, gazteek geroz eta euskara gutxiago ikasten dutela, hitz egiten dutela? Bai, ni adibidez ez dut hitz egiten egunero, ikastolan, irakasleekin, baina gero nire kideekin edo lagunekin ez dut erabiltzen euskara, ez da nire gurasoekin, nire aita badaki euskara, baina nik ez dio euskaraz hitz egiten, eta nik uste dut hori aldatu behar dela, gazten artean. Eta horretarako da espedizioa, ez? Laguntzeko, hizkuntza ohiturak aldatzea ez baita erreza, eta are gehiago bizi dugun errealitatean gaztelania gaientzen delako, edo frantsesa, Euskal Herriko zonalde bakoitzaren arabera, eta orduan Euskara Abentura bada gazteentzat indar bat emateko lagungarri bat ere izan daitekela hizkuntza ohitura hori ere egin dezaten, ez? Zuek ere aipatzen duzue, bertatik pasatzen diren gazteak ere aipatzen dutela gero euskara gehiago erabiltzen dutela. Hor, imaginatzen dut baduela eragina ez hilabete batez euskaraz hitz egiteak nolabait ere zure barruko ohiturak aldatu ditzake, ezta? Bai, nik bi aipu bat duela urte batzuk urdin bedon modura etorri izan den kide batek esaten zuen, bera Euskara Abenturara laranja iziokitar modura etorri zenean jabetu zela ze privilegiatua zen egunerokotasunean arnasgune batean bizita
euskaraz egunero aritzeko aukera handia zekalako, ez? Eta espedizioan jabetu zelako, errealitate hori Euskal Herri guztian ez dela berdina, ez? Eta aldiz pasaren urtean, uste ezkerraldeakoa zela, berak bere egunerokotasunean ez zuen euskaraz iaia egiten, konplexuak zituen gainera, bere euskararekiko eta abar, eta nola espedizio aurrera junala, konfiantza hartzeaz gain, bere euskararekiko, amaitu zuen adieraztez, ostra, saiatu nahi dut nire laguna artean euskaraz bizitzen eta horrekiko jarrera konpromiso bat edo erronka modua hartzea, ez? Orduan uste dut horrelako esaldi eta konpromisoak badirela, espedizioaren eraginkortasunaren adierazgarri. Euskara askotan lotzen da ikasgelekin, zuk ere aipatu duzu ikastolan egiten duzula euskara, zuek aldiz nahi duzue bizipenekin lotu. Hor dago gakoa gazteak euskarara gerturatzeko eta euskarara ohitzeko? Nik uste dut baietz edo gakoetako bat behintzat, hezkuntzak eta administrazioak bere erantzunkizuna dakate, baina uste dut gazteek ere harremanak lehengo aldiz euskaraz egite dituztenean, euren artean ere harremantzeko, euskara hartzen denan ardatz, edo ez ezagunak zaizkien euskal referenteak ere ezagutzen dituztenean horri indartu egiten dela, ez? Zer ematen dio Euskal Herria zeharkatzeak, zazpilurrelea zeharkatzeak, herriak ezagutzeak Euskara Abenturako kide bati? Bueno, nik uste dut badala geure herria pixka bat ere gehiago ezagutzea, ez? Badaudelako kanturen bat edo beste, esatutena, ostra, Parisen egona gara, Madrilen egona gara, Bartzelonan ere bai, eta sekula ez gera egon atarratzen, sekula ez gera egon arbizun, edo tabakion, ez? Nola baita esateko. Eta uste dut Euskara Abenturak bai eskaintzen digula Euskal Herria pixka bat gehiago ezagutzea, eta ez territorialki bakarrikan, baizik eta ibilbidean zehar, klima, erliebea, herriak berak, historia, hizkuntza, euskalkiak ere, aurreneko aldiz aitzea zubereraz edo bizkaitarrez, harritzeko izan daiteke, baina errealitate bat da. Espedizioan orduan uste, aukerak irekitzen dituela, ez? Egon ez, begiratzen informazioa eta Euskal Herritik datorren jendeaz gain, diasporatik ere badator. Zer ekartzen dio horrek? Bueno, gehigarri bat, esango nuke, ez? Euskaldun izatea euskarari heltzea delako, ez bakarrikan eta ez dut zertan Euskal Herrian bizi behar izan, edo Euskal Herritarra jaiotzez izan, ez? Orduan, tarte hori eskaintzea guretzat aberasgarria da, eta gainera ikustea elkarren artean harremantzeko euskara dakagula ardatz, ez? Uste dugu, plus bat eskaintzen diola. Sortzen dira lagun talde berriak Euskara Abenturan edo harreman berriak? Bai, zalantzari gabe. Hau agian naroak datorren urtean erantzuteko moduan, ez? Baina pasaden urtean adibidez, Iruñara iritsi ginenean, Takoneran Nafarroa oinezen gunean erromerian parte hartzen dugu, eta pasaden urtean aurreko espedizioko iziokitarren hitzordua zegoen, ez? Eta ikustea Tafaiako bat, Astigarragako bat, Barakaldoko bat, bertan batuta, ostra, harreman hori ez, hitz egiten dugun gazte euskaldunen sare hori existitzen da, agian ezin dugu ikusi, ezin dugu ikutu, baina egon badago, ez? Eta harremanak euskeraz hasi zituztenetik, euskeraz mantentzen dituzela ikustea ekarpen polita da. Bueno, baitzartzen dizuegu, eta naroa, hurrengo ikasturtean gonbidatuko zaitugu galdetzera, egia den Izak aipatzen duen hori. Antolakuntza aldetik, noiz hasten da antolatzen horrelako espedizio bat? Ez diogu guzten antolatzeari agian, ez? Batetik bestera goaz katean. Orain noski, 2026ko mendikan 2 egunetara hasiko dugun espedizioarekin, Gabiltza Buru Belarri. Baina hau amaituta, balorazioa egiten dugu, eta balorazioarekin batera jada hasten gara hurrengo espedizioa prestatzen, ez? Horregatik, urtean zehar, 2 koordinatzaile daude lanean, sukaldeko lan guzti hori egiteko, ez? Izan babesleak bilatu, izan ikastetxeetatikan bisitak egin auspotzera, Euskara Abentura zer den iragartzera eta abar, ibilbide guztia lotu, balorazioak egin eta abar, udalekin eta harreman guztioik egin, orduan, sukaldeko lan handia dago, uztailaren batean atarratzen oinezekin diezaiogun.
Naroa, zuek ikusten duzu beraiek egiten duten antolakuntza maila guztia? Bai, handia. Baloratzekoa, ezta? Bai. Aurten ere, erreleboa izango duzu, okerrez banago, koordinazioan. Zer suposatzen du errelebo bat eukitzeko aukera izateak? Guretzat erreleboarena bada Euskara Abenturak indarra duenaren adierazle bat, eta barne indar bat, ez? Irun eta Alaitz, ibili dira orain arte, urte batzuk gainera koordinazio lanetan, eta orain Lib eta Garazik hartuko dute, espedizio honetan beraiek izango dira koordinatzaile, eta gainera bata zein bestea 2018an eta 2019an espedizioan iziokitar moduan etorritakoak dira, ez? Hau da, lehenengo eta bigarren espedizioko lananjak izango dira, hemendikan aurrera koordinatzaile. Uste dugu badagola errelebo bat, barne errelebo natural bat, eta horrik, indarra ematen dio eta oinarri sendo bat ere bai, ez? Gurasoekin Altsasun egindako bileran, elkarteko kideak azaltzen zuelako egia da, 2018an espedizio egin izana izugarria da, baina 8 urte zeusteak ere badu bere meritua, ez? Eta batzutan gauzak egin ala ez ditugu baloratzen, betikoak izango balira bezala, ez? Baina urtez urte espedizio antolatzeak eta urtez urte ez ezik, baizik eta aurrera begirako proiekzio bat, indar bat badagoela jakiteak, bada pozgarria eta ilusionagarria, ez? Eta gainera, aipatzen zenuen bi iziokitar ateratakoak orain antolakuntzen egoteak, ez hori jarraipena, baizik eta badela leku bat non jendeak egon nahi duen, ezta? Horregatik hain zuzen ere animatzen dira gaztiak izena ematera, ez? Aurten 264 gaztek aurkeztu dituzte lanak. Hau da, 2 espedizio egin ahalko genituzke izen eman duten guztiekin, ez? Bada, guretzat ere pena, 130 gazte, pixka gehiago, kanpoan geratu direlako, ez? Baina horrek erakusten du gazteek badakatela gogoa espedizioan parte hartzeko, gainera gogoa ez dela esfortzu bat, ez? Naroak esan duen bezala, lan bat egin barra izanun, kostau zitzaidan egitea, errepasatu, horrek jada, gogo horri borondate bat jartzen dio eta jarrera aktibo bat, ez? Orduan, uste dugu hori proiektuak dakan babesaren isla bat dela. Lehen aipatu du gainetikan, baina berriro galtu nahi nizuen. Zer moduz ikusten duzu euskeraren egoera gazteen artean? Aipatu duzuzuk ere bai lurralderen arabera ere oso ezberdina dela, baina orokorrean ikusita, nola ikusten duzu gazteen artean euskera? Nik gaizki, nik ez dut euskaraz ez da harremantzen, ez da egunero erabiltzen, eta nik uste dut dela gehiago non jaio zaren, adibidez, jaiozen bat zara herri batean, herri txiki batean. Nik uste hor dagoela euskara nola erabiltzen dutela gehiago, daukate presentago. Hemen erdara gehiago erabiltzen da, jaten zara denda batera eta erdaraz hitz egiten dizute, telebista ia guztia erdaraz, orduan Kalean euskara gutxi entzuten duzu? Bai, oso gutxi. Zuk aizea zer esango zenuke? Datuek erakusten digute, zoritxarrez ezagutza handia egonagatik ere erabilera ez dela inbesterainokoa. Eta uste dugu hor badagoela zer eragin eta ardura bat ere bai, ez? Eta garrantzitsua iruditzen zaigula aipatzen zenuna, ez? Gauza bada norberak hartzen dituen erabakiak eta beste bada kanpotik datozen korronte horiek, ez? Orduan, korrontearen aurka jutea eta euskaraz lehenengo hitza egitea edo euskarari eustea, zuk jarrera eta kontzientzia horretatikan eragitea, esfortzu bat da. Eta uste dugu esfortzu hori landu inbar dela, lagundu inbar dela, nekeza izan daitekelako eta momentu batean esan ezak, toaia botatzen dut, gaur erderaz egingo dut, ez? Orduan, uste dugu zergatik egiten dugun eta zergatik egiten dugun horretaz gain ere elkar zaintzea hori egiten jarraitu dezagun, korrontearen aurka jarraitu dezagun, ez? Garrantzizkoa dela, ez? Eta korrontearen aurka diot, kamisetarekin eta lehen aipatu duguna, geure artean ere
maiz esan izan dugulako, Dilan, Laurreneko espedizioetan parte hartu zuen kide batek, Euskara Abentura eta Iziokitarrak bagoazela korrontaren aurka, ez? Laranja izanagatik eta izokinak lotuta, ez? Pixka bat ere, ezartzen digunten joera baldin bada, gainontzeko hizkuntzatan hitz egitea, gaztelaniaz edo frantsesez, Euskal Herrian maiz. Euskarari eustea bada korrontaren aurka jutea eta hori nahi dugu indartu gaztetatik, ez? Gaur aroak dakan errealitatea, uztailaren ez, abuztuaren batean, pixka bat ere aldatzeko aukera gehiago izan ditzan. Gazten euskalduntzeak zer erronka ditu? Erronka bera da, ez? Gazten euskalduntzea edo euskalduntzea baina gehiago euskaraz aritzea, uste dut. Euskalduntzea horria hezkuntzaren gaineko balorazioak albo batera utzita, kaleko erabilera eta kaleko erabileraz gain erreferente eta kontsumoa, ez? Musika taldeak ere euskaldunak ezagutzea, jakitea, haien plaza, antzerkia izan daitekela, telebista bera, euskal edabideak ezagutzea, erabileraz gainen badago euskaraz kontsumitzeko behar bat, eta horrek suposatzen du euskarazko sorkuntza ere aberastu beharra dagoela, ez? Eta hori ere espedizietikan aberastu nahi dugu, gazteak eurek ere sortzaileak izan daitezkela, beraiek nahi duten horretan, izan musika talde batean, izan antzerkian, izan idazlanean, edo komunikabidetara iriki, edo sare sozialen bitartiz ere bai, ez? Youtuberrak edo, Instagram hori da, influencerrak eta abar, euskarazko influencerrak ere egon daitezkeela, eta behar ditugula, ez? Euskarazko kontsumo bat, euskarazko erabilera bat areagotzeko. Euskara Abenturak zer ikasten du gazteengatik eta parte hartzaileengatik, ez da zuek pertsonalki ere bai? Ez dakit, zerrenda luze bat egin genezake. Netzako espedizio bat mundu bat da, espedizio bakoitzetikan azkenean gazteak ezberdinak dira, urdinak ere aldatzen goaz, orduan espedizio bakoitza bakarra da. Eta uste dut denetarik ikasten dugula. Badago pasaden urtean trikitixa ikasten hasi zenik espedizioan. Ikasi izan ditugu hitz berriak, euskaraz baldin badira ere, euskalki ezberdinetan nola esaten den jertxea edo matalaza edo motxilak eta eguneroko hitz jarioa, ez? Ikasten dugu eztabaidatzen, ikasten ditugu erreferenteak eta nik uste dut zerrenda luzea dela. Hemen, ez naiz ni espektatiba zalea, baina naroa galdetu behar izun, ze espero dezu Euskara Abenturatik? Jende jatorra, barkatu. Euskal Herriasko jende ezberdina ezagutzea, ez? Bai, eta esperientzia astezina bizitzea, niretzat ez da nola da bidai bat, eta ez nago zeharkatzeko. Oso ondo. Zuek, zer espero dezue, behin hilabetea bukatzen denean zer nahiko zenukete parte hartzaileek etxera eramatea? Lagun asko, eta nik pertsonalki euskerari eusteko konpromiso hori edo konpromisoa gaina gehiago ez dakit, erabakia, agian, ez? Indartuta nago, motibatuta nago, eta nahi dut horretatik ateratzea. Eta, evidentemente, harremanei eustea, Euskara Abenturan egingo dituzten harremanei eustea. Edukitzea 16-17 urterekin Euskal Herriko txoko, edozein txokotako lagunen kontaktuak eta abar, iruditzen zait oso aberasgarria dela bizitzako etapa, edozein etapetarako, ez? Naroa, zuri galdera bezin dizu galdetu nahi niban, baina entortzen zenerako gordeko dut. Urte batzuk barru aurkituko bazinate kaletikan, zer esango zenioke Naroari? Agian elkar ezagutzea, ze kamiseta laranjari gabe agian elkar ezagutu, ez? Baina galdetuko nioke zer moduz. Zer moduz Euskara Abenturaren ostean, eta Euskara Abenturak zer ekarpen egin dion bizitzan, ez? Eta zer gustatuko litzizuke erantzutea Naroak? Karpen bat egin diola. Berdin zaizein, baizik eta esperientzia positibo bat izana Euskara Abentura, izan bere proiektu pertsonaletan, izan ikasketetan, izan harremanetan, izan
barnera begirako kontzientzian eta pentsamenduetan, baina ekarpen bat egitea. Hori iruditzen zait, txikitasunean ere, aldaketa txiki horiek uste dut direla garrantzizkoenak. Aizean, azkeneko galdera botako dizuet. Askotan aipatzen dugu euskararen etorkizuna edo baldintzatuta dagoela, ez administrazioak, eskolak, instituzioak, baina benetan gero, nun dago gazteen artean dago euskararen etorkizuna, aurren artean, helduen artean, nun dago euskararen etorkizuna? Nik uste dut etorkizuna guztion erantzunkizuna dela, bakoitzak beretikan, noski, eta gazteen artean ez erantzunkizun gehiago, ez gutxiago, baizik eta beraiek gaur egun oraina diren bezala aurrera begira badakatelako ibilbide luzeago bat, nolabait esateko, eta horrek aukera gehiago eskaintza dizkie edo aukerak, ez? Ez dut jarri nahi gazteengan erantzunkizun guztia, gazteena beraiena dakate eta guk ere badakagu eguneroko gizartean zein gazteekiko ere bai, ez? Mila esker bioi etortzegatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Eskerrak ematea agian tarte hau eskaintzeagatik, guretzat garrantzizkoa da ez bakarrikan espedizioak geure burbujan eta geure bizipenetan geratu da dira, baizik eta ekimenaren berri trasladatzea, jakitea, egon badagoela, eta hala 2027 urterako gazteak animatzea izena eman dezaten ere bai. Eta inork ikusten badin badu, marea laranja bat ez daia izutu. Hori da. Dena ondo dagoela. Mila esker bikote etortzeagatik, hurrengo baterako espero zituztegun, espero dugu etortzea, hemen badira galdera batzuk erantzuteko dituzunak, beraz, hurrengo arte bikote. Eskerrik asko. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Astelenean hobetzen joango da orduek aurrera egin ahala. Goizean oraindik hodeiak nagusituko dira eta zaparrada batzuk botako ditu ipar partean. Arratsaldean berriz atertu egingo du eta ostarteak irekiko dira, bereziki hegoaldean. Nafarroa hegoaldean giroa eguzkitsua izango da ia egun osoan. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperatura ez da asko aldatuko Kantauri isurialdean. Gainerakoan behera egingo du. Aste artean itsasaldeko haizearekin jarraituko dugu eta behe-hodei batzuk agertuko dira ipar partean. Egunaren lehen partean eta arratsalde gauean behe-hodeiak egongo dira Kantauri isurialdean eta noizbehinka zirimiria egingo du. Egunaren erdiko orduetan eta arratsaldean, aldiz, hodeiak gutxitu egingo dira eta ostarte zabalak irekiko dira. Lurraldearen hegoaldean giro eguzkitsua nagusituko da egun osoan. Temperaturan ez da gora behera handirik izango eta pitxin bat igoko da lurraldearen erdialdean eta hegoaldean. Ipar-mendebaldeko eta iparraldeko haizea ibiliko da. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.